Agimon dugu gaur goizean, lehen orduan, eskuartzu sozialeko hitzarmen sektualaren aurkako ba, epaiaren emaitza. Eta, bueno, ba, balorazioan sartu aurretik, ba, pixkate komentatzea, 2008 bateko urtarrilean lortu genuela lehenengo hitzarmen sektoriala Nafarroan, hobekuntza nabarmenak ekartzen zituena sektore honetarako, hamarkada luzez prekarietate larrian bazegoen sektore batendako hobekuntzak alegia. Eta zoritxarrez urte bat pasa zenean, ba, jakin genuen patronal estatala, OEIS, eskuartzu sozialeko patronala, ba, salatu zigula hitzarmena. Beren argudio nagusia bazen, ba, negoziazio honetan ba, parte hartzeko deialdira ditu ez genituela, ezta? Ta, bueno, gu hasieratik bagenekien argudio hau faltsua zela, bagenekien patronala hasieratik bazekiela negoziazio honen berri, eta bagenekien ere bai, ba, patronala hau, ba, azken finean, ez duela nahi izan, ba, negoziazio honetan parte hartu. Eta ba, gaur zorionez, ba, hori da ebazpenean agertzen dena, ez? Ebazten dena bada patronal honek, ba, zeukala ba, indar nahikorik edo ez, legitimitatea batzuela ba, mai negoziatze horretan egoteko, baina negoziazio horren berri izan zuenean, ba, ez duen bere eskutan batzegoen guztia egin, ba, negoziazio horretan benetan ba, parte hartzeko, ez? Eta gero etorri zen guztia ikusi izan dugun, ezta? Orduan, ba, zentzu horretan, ba, oso pozik gaude, zoriondu nahi dugu ba, langile guztiak, azkenan uste dugu garaipen kolektibo bat dela, lorpen kolektibo ere, ez bada. Eta ere zoriondu nahi dugu langile guztia, ba, ba ere bai, ba, itxarmena lortzeko eta borrokatzeko eta defendatzeko egin duten, ba, legin guztiaren gatik.